Oharkabe batean zure smartphonea desagertu egin da? Telefonoaren lapurreta baten biktima izan zara? Hainbeste diru gastatuta, olako gailu batean normala da hau berreskuratu nahi izatea, eta bere barneko datuak ezabatzea. Hona hemen, hainbat argibide. Polizia deitu aurretik zure smartphonea blokeatu behar duzu. Honetarako nahikoa da beste gailu edo ordenagailu batekin Googleek duen administrador de dispositibosera joatea, eta bertan Androiden sartu duzun Google kontuarekin sartzea. Horrela, zure telefonoa blokeatu eta beharrezkoa bada datuak borratu ditzakezu. SD txartelarenak ez ezik. Administrador de dispositivos erabiliz, posible izango da zure mugikorra non dagoen jakitea, lapurrak hau itzali ez duen bitartean. Dena den, badaude beste aplikazio batzuk zure mugikorraren segimendua egitea ahalbidetzen dutenak, Googleeko zerbitzu aktibo ez dagoenean ere. Hala nola, Avast, Cerberus eta beste hainbeste. 15 zifrako zenbaki bat da gailuaren ADN-a bezala jokatzen duen. Honek mugikorra identifikatzeko prozesua errazten du. Gainera, honekin zure konpainiak edo poliziak zure telefonoa blokeatu ahal izango du. Hainbat metodo daude, horien artean, zure teklatuan kode hau idatziz, edo panel de control de Google erabiliz. Gomendagarria da dituzun gailuen email kodea ezagutzea hau erosi berri duzunean. Behin zure smartphonearen email kodea eta posizioa duzula, lapurreta polizian eta zure operadoran denuntziatzea besterik ez duzu. Denuntzia bat jartzeak ez dizu bermatzen gailua berreskuratzea, hala ere, zin txartela ezingo dute erabili. Ikusi duzun moduan, oso erraza da zure mugikorra lokalizatzea eta blokeatzea. Baina datuen galera saihesteko hobe da periodikoki segurtasun kopiak egitea eta hauek leku seguru batean gordetzea.